Kaixo lagunok, gaurko honetan doble izeneko jolasa aurkeztu gura dutzuet. Doble jolasa 5 urtetik aurrerako 2 eta 8 jokalarien artean jolasteko moduko da. Jolasien hasi aurretik, lata zabaldu, kartak atera eta jolaserako prestatuko gara. Doble jolasa, karta jolas bada. Eta jolaserako daukoen elementu bakarra die hainbat karta. Karta honek daukiedanako lan marrazki desberdinak, bai? Tamaina eta forma desberdinetako marrazki desberdinak. Karta guzti honek danak nahastu indinkez, eta ojo, doble jolasak 5 jolas txiki hartzen ditu edo batzen ditu bere baiten, eta guk aukeratu beharko dugu 5 jolas txiki horretatik zeinetara jolastu. Danak dinamika antzerakoa daukie, eta gaur azalduko dute jolas bat. Gaur azalduko duten doblen jolas txiki horretan, ingo duguna da, karta danak ondo nahaztu eta multzua ipiniko maixen erdixan irudi danak gora begira da zela. Eta jarraian, olako karta bat banatuko dutzagu jokalari bakoitzari. Bakoitzako du bat bere aurrian. Eta zein izango da helburua jolas honetan? Norberak ahalik eta kartak gehien eskuratzea. Eta nola jolasten den, ontsa salduko dutzuet. Doble jolasian ez da utxandarik, jokalari danok aldi berien jolastuko du, danok batera, danok momentu berdinen. Eta zer dain beharko dagoena jokalari bakoitzak? Jokalari bakoitzak bere aurrekaldien daukon fitxa horretako irudisak ondo begiratu beharko ditu, eta baita multzuan erdixen dauen kartia, bai? Karta horretan dazen irudisak begiratu beharko ditu ondo. Eta bixen artean errepikatzen den irudia azkarran ikusten dauenak, irudi horren izena altuan esan, eta karta hori lapurtuko du eta bere gainean ipini. Kasu honetan, solen ikurra, hementxe ipiniko nuke. Eta barriro jarraituko jokalari danok aldi berian, bere kartako irudiak ondo begiratu, erdiko multzoko kartako irudiak ondo begiratu, eta errepikatzen den karta hori ahalik eta azkarren pilatu eta esaten. Eta gero, lapurtzen. Jolasa amaituko da erdiko multzua bukatzen denean, karta multzua bukatzen denean, eta jokalari bakoitzak inberko dagoena da eskuratu dituen karta guzti horrek zenbatu. Kasu honetan, karta gehien eskuratu dagoen jokalaria izango da irabazlea. Hau izango da doblek eskaintzen dagoen jolas txiki bat, baina jakin tankera honetako beste 4 jolas txiki gehiago eskaintzen dituela, eta dinamika beti da antzerakoa. 2 karten artean errepikatzen den irudia ahalik eta azkarren bilatzea. Hauxe da doble jolasa, karta jolas bat, latan datorrena, eta esango donke klasiko badala, oinarrizko jolas bat, guretzako bentzat, gustokoa, 5 urtetik aurrera, baina adin guztietako aur txiki zein handixek, ederto pasetan daudeena. Gaurko bideo hau gustoko euki baldin baduzue, sakatu atsegin dut botoiari. Eta aurrera etorriko dien mai jolasen azalpen bideoen berri aukigura baldin baduzue, arpidetu gure YouTubeko kanalera edo segi adi gure sare sozialei.